Kira jirafa eta sarraren diamanteak Gorka eta Naia ditu protagonista eta beraien arteko gatazkaren bidez gutariko askok ditugun zailtasunak azeleratu nahi dizkigu. Kira jirafa berriz, bere kalitatezko presentzi eta laguntzeko gogoarekin, aitalabei gertatzen ari zaien bizipen horiek argitzen laguntzeaz gain, hasarrearen atzean dituzten diamanteak aurkitzeko proposamen bat luzatuko die, eta hortik jungo die topatzen bien arteko irtenbideak. Eta batak besteai esan nahi diona ere adirazten lagunduko die. Amorrua eta gatazken kudeak eta lantzeaz gain, bizitzarako erabilgarriak izango zaizkigun hainbat elementu lantzen dira. Ipuin honetan, empatia, asertibitatea, barkatmen edo sentipen aitortzak, eskertzak egitea, besteak beste. Ez dugula haserratu behar pentsatzen jarraitu nahi duzu, edo haserreak dakarkigun diamanten bidez bizipen hauek birziklatu nahi dituzu.